Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan Leitzera etorri ga Aitor Zabaletai buruz pixkoa gehiago jakiteko. Ia zer dauken ba kontatzeko. Goazen! Gaurko soinu eta doinu saioan Leitzera etorri ga Aitor Zabaletakin elkartzeko. Umetatik ibili izan da musikan mundun, eta etzakit edo esne beltza bezalako taldetan jorratu do bere bidea Bajujole bezala. Bueno, profesionalki hasi nintzen etzakit talden. Profesionalki edo kontzertuk ematen etzakit talden hasi nintzen. Nola bat esateko karambola pixko bat gertatu zen. Eta ditu zien Xabi Solano ditu zien. Garai hartan Altsasu nahi nintzen ikasketak egiten, eta area deitu zien.
Esan ez, bajista baten bila zebiltzala, eta probaitea joango nintzen. Eta joan nintzen, probaitea, Oialumera. Probaitxiki baten ginen, eta gaur arte. Gaur arte, Xabi Solano sozio. Hori da, 5 urtez kenduta, izotz talde nahitu nintzena, Xabi etzegoan. Bestela, 8 urte etzakiten, etzakite deseintzen. Izotz talden sartu nintzen, 5 urtez, berbenan. Oso urte honak bai. Eta gero ja handik zuzenen, esne beltza berriz Xabikin. Xabi berriz deitu zien. Eta holaxe, hoi profesionalki. Eta bestela, nik lehenbiziko oroitzapena dauketena da, oso umek ginen. Unai anaietani, leitzeko hartaditxarangan ensaio baten. Oroitzapena baino gehiago, kontatiu diguena dauket burun. Gero zure burun sortu duzan oroitzapena. Hori da. Baina gogoan badauket joaten ginela, ensaioa eta. Hori bai, oroitzen naiz. Ensaio itakon batera joan ginen, iluntzea izan entzen oski, eta gu etxea azaldu ez, gu ensaio hartan, Unaitabik. Ez da izan bat urte izango ginen, baina oso umek ginen. 5 urte. Eta unaiek 6, holakon bat. Eta, karo, azaltzen ez etxera eta kezkatuk. Eta gure bila hasi, bila baten, bila besten, eta gu antxe, lasai. Aurrerako... Ez, orduan nik uste, okerrez balin banao, ikastola zarren zela. Okerrez balin banao, bai. Eta hori da, dauketen lehenbizik horitzpena musikan... Eta ze instrumentukin horitzen za? Zein, ez gu instrumentukin ez, Zuek ikusten? Gu ikuste joten ginen. Bai. Gure nahi ezen, hori, musika jotzen ikustea. Gu, orduan, adin horrekin azkin jauken inungo zeaik instrumentu jotzeko abilaik. Bombo zarra mata utziko tezi zuen, igual? Ez. Baina lehenbiziko horitzapena musikekin hori dauket, bai. Horixe dauket. Bidazi. Eta gero jotzen ja, hartadi itxarangan bertan. Bai. Eta zei zen? Nik saxofona jotzen nuen. Saxofona jotzen zinen, baiztea? Bai. Eta ikasitzen zure kabuz hor? Nare kabuz. Bai, nik musiken autodidakta izan du naiz, osotara. Klase batzuk eman itun, solfeoa, joaten nintzen solfeora, ez nuen solfeoa bukatu. Eta bajukin hasi nintzenen, bai klase batzuk hartu nituen, Garbine Sasti beltzakin, klase batzuk, eta baino bestela etxen, autodidakta, eta beti konpaginatu izan dut beste lan batekin. Eta nola jatzen za bajura, ez? Normala edo ez dakit, buruk ematen do, zuzeren gitarra batea joten dela bat, ez? Igual errexago da gitarra bat hasteko etxen eukitzea, eta jotzea, ez dakit. Ez dut zen, akordeonare ikasi nun. Hartu nituen klasek, urte batzutan, eta nola iritsi nintzen, ikusi talde, kuadrilen, zeuden musiken bai, gitarra jotzen zuen, batek, opare batek gitarra, eta zeuden batzuk ez musikan zebiltzeanak, edo bateri ere bai, eta aitako bat Javi Erbiti zen. Eta hola izketan da, esan zien, bazezkela baju bat eta anpi bat salgai. Eta, baita, nik eusik ezkizot. Jakin gabe? Bai. Sekule jo gabe? Sekule jo gabe. Baju bat eskutan sekule hartu gabe? Ez. Ue izan duzen lehenbiziko aldien baju hartu duna. Baju gorri bat, amplik txiki batekin, eta huixi izan duzen. Zenbat urte zin zen? Gutxera. A ber... 6, hola. Nerabe bat, hortxe? Bai, hortxe. Dena grine? Bai. 6 bat urte izango nituen. Zer, 18 urte nitula Xabi deitu ziren, orduan, bai, hortxe, 15, ez dut gogoan ongi.
Eta hola hasi nintzen bajukin. Eta gustatu nintzen eta bai. Bajua eskatu gabe. Bai. Eta Xabi nola jatu zen zure gana, bide badakizu? Bai. Zu gaztea ez da, baina bazegoan garai hartan Xau eta Xator, bai, ziela Luze eta Txakal, Mira. haik bere showe bazeukean, akordenoekin eta Txakal panderokin, abestu eta beste, eta momentu baten esan zion Unai anaietan ere, bereekin batea joko ginen, Unaiek haizezko instrumentuk eta nik bajue. Eta gu ginen satitxuz band ginen gu. Orduan, Xagu eta Xator eta satitxuz band. Eta egin zen kontzertu batzuk, lehitzen, Gaztainaga tabernan, uste gaina grabatu edaloa bideoan, ustet. Lortu ibarra hau, gero hemen jartzeko. Eta bat zehazki kontzertu bat lehitzeko Pristinatan egin ginen. Lehitzeko Pristinatan? Udan. Jak? Uda baten, giro eharrakin. Eta han ginebela, ekipoa jarrizun Martin tekitilari, irakaslea, Bilaguanakoa, arek jarrizun ekipoa. Eta apaltzeko denboan ere ondoan jarri zen. Eta nik, orduan hori, ez da egiten 18 urte izango ditu. Galderakin da, berzeiten nun, eta altxasunen itzela ikasten, ez tekiz zer da. Eta esantzen, baukete triktilari bikote bat, bajista bila dabiltzenak. Neska bikote bat, esan zion. Bai. Bale. Hortxe galitu zen. Hoi udan zen, hoi abuztu nola izan nintzen. Eta azaroan, ustet, Xabi deitu zira. Orduan, nik ez da itor ze izan duzen, baina Xabi lortu zuen ere telefonoa. Eta justu, bi neska ziren, Xabi Narreba eta Amaia Oreja. Bajista behartzuenak. Eta, hola ise deitu ziren Xabik, berak ez ninen ni ezautzen, eta ni beraz nuen ezautzen, garai hartan. Xabik 16 urte zituen. Hasi zinetenen etzakitekin. Bai, berak 16 urte, Jomarik 16 urte, eta Anderrek 17. Nik 19 azaroan betetzen ditut, 19 bete berrik edo betetzeko, segurazkire. Orduan holaxe hasi zen, bai. Eta hasi zinetenen saiatzen zuzenen, izan duzen, oso kaineroa izan duzen. Ze hasi ginen ensaiatzen eta jotzen. Zuzenen? Ja, bai. Aste batea, bi aste. Lehenbiziko kontzertu Oiolumen usteten ginula. Eta, ez dakit, urtarrilan edo. Eta urte hartan 80 kontzertu ginen zen. Bueno, 80 kontzertu. Urte dauzke 80 aste, ez? Urte dauzke 56 aste. 56, pues. Orduan, kalkulatu, deia bi. Bai, orduan zenderetzat izan duzen. Zer dau. Zer bajue bai jotzen, no? Baina ez dara... Konstantzi hortan, igual, ez? Edo... Bueno, nik lehen nola ikasi duten, zuzenekotan asko. Eta holako talde baten asko ikasten da, berbena talde baten, izotzuzeteleko talde baten ikaragarri ikasten da, denetik jotzen delako, estilo asko. Bai, denbora luze bai, kontzertu luze. Eta 3 ordu, 4 orduko kontzertu, orduan Eta hasieran goan dauket etzakiten, odoletan. Behatzetako minez. Behatz, hemengo bi behatzok, odoletan. Odoletan jotze, 4 ordu jotzez. Soka eman eta izan duzien momentu batzuk, azkenen, lodikin hasten za, hemen ekaioa, baitzen zaizu, orduan horrekin ezin, eta ja behatzi gabe, ja. Eta puakin ez dut sekulei, orduan. Ez non pua ikartu. Eta bajoa ikasten hasi zinenetiken, gerora, beste instrumentu bat ikasten saiatu za, edo? Ez, ikasten saiatu ez, txapurreatu, zeatu, etxen piano bat, garazik piano klaseke hartu zituen, eta pianoakin, o gitarrakin, edo, baina bestela, ez. Bajun gustora, topatu zinen hor zerbait eta... Bai, netzako instrumentu magikoa da, bajue. Eta geroztik, haikuza talde gehiotan de bai?
Bai. Proiektu goi ondu die hortiken, ez da? Bueno, hoik esan dizut, etzakit, izotz taldea, Esne Beltza, gero Xabi Solanon taldekin bai, itu ginen. Proiektu ezberdinetan, Xabi Solano bere proiektun, gero Gaztazati bat proiektun, kuadro hau intzen kontzertu baten. Eta gehiago, ez, oitxek izan die... Horre, gero musika, 80. hamarkadako musika... Bai, hori da, bai. Bost kontzertu egin zen, zen gauze bat guretzako gehiago, kanpoko antzako baino, bai, 80. hamarkadako berzioak egin ginen zen. Baitzen ez peritzen. Peritzen, bai, egin zen hori, bost bat kontzertu egin zen, eta oso gustora horre, bai. Horre bai familin, ez da, Esne Beltzako jendea bazen hor? Esne Beltzakoa eta Izotzekoa, eta gero besten bate, bai. Familia hor. Bai, azkenen, mundu hontan denak ezautzeu elkar, eta laune asko iten da, eta orduan, elkartu eta venga. Eta elkartzeko gogoa, musika gauze politiketako bat da, konpartitzea. Bai, hori da, eta gainea, nik beti esatetena ez, nik uste gainea ez dela behar, balin bada hobe, kontzertuk behar die, eta baino ensaiako lekura joan, ensaiatza joan, eta hor gozatu ezkeo, seinale oso gora da. Ulertzen, ensaioetan sortzen den, ez dakit, harreman hori eta harreman musikala esatete jotzeko orduan eta oso... Bai, konektatzeko modu hori eta, ez? Bai. Azkenen die personak, batzutan azten zaio diela personak eta horrek esan nahi du guztie, ez? Horren komplejotasun guztie, eta gero jartzen gaiotzen eta derrepente hiru buru guztiz diferentek funtzionatzen du, ez? Base berdinen gainean super ongi, eta hor dago kriston magia. Bai, eta zure ingurun dauden personek ezautu ezkeo gehiago hendik. Ze bakoitze oso ezberdinega, jotzeko orduan ere bai, eta transmititzeko orduan ere bai, eta sortu behar da, ez, halako konexio bat. Eta da gizatasune, hor gizaki kontu bada, hor ulertu behar da, diela izaera diferentek, ez, leku baten funtzionatzen. Izaera oso diferentek, bai, alaxe da. Komplejoa da azkenen, ez? Bai. Eta musikake hori ere egiten do, ez? Pixkoate bildu hori dena, ez? Eta nik zure ere pasako zaizu, eta ez musikan bakarrik, ez? Beste disiplina batzutan bai. Ni baju hartzeten momentu hori beste leku bat egoten naiz. Bai, irikitzen da hor frekuentzia. Edo eramaten hau edo azten zaizkite ingurun dauzketen soinu guztik. Soinuk ez dut esan nahi soinu baizik eta hemen barrenen dauden soinuk ez. Eta bai, bada eskapoikeko modu bat, ez beti, baina batzutan bai bada. Eta beste batzutan eskapoiken da, beharrik izan gabe, baina bazoaz, ez? Pixka mistikoa ematen da honek, baina hala da, nahi gertatzen zait. Oso... Bai, atea iten ez nahon leku hortatik. Nire kasuan adibidez, debaiatezen nau, baina esango nuke hartzen duela importantzia asko ere bai lehen osaten honak ez, konpartitzek. Balimanago ez du norbaitekin jotzen, ni bakarrik balimanago jotzen joan atxeke eta egon atxeke zaizan bat demora eta egon nire mundu, baina ja beste batekin nahonen hor sortzen dago oindik eta energi sakonago bat eta oindik eta ebaditze gehiago bezala. Bai, diferentea da, baina nire gertatzen zaite hemen, hemen bakarrik hartu, kaskoa jarri, bajua hartu, abestin bat jarri ordenagailun eta... Elkarrekin jo, ez? Banoa. Eta, ze atletiken, influentzia atletiken, zer esango zen duke, zerren influentzi nabarmena dauko zer edo, zer haipi oso asko, hor beti dago, talden bat edo zerbait, nabaritze zona bai. Bai, baina ikusi nik, azkenen
prozesu bat ere bai izaten da, ez? Gaztetan estilo bat aitzen hastentza, aitzezo, eta gero, bueno, pues, adinek orain ala, beste estilo batzuta zabaltzen za, eta deskubritzen hasten za, eta zer ikusi handi dauke talde baten hasi zanak, eta musika horrek ez zer ikusi handi dauke. Baina honik, bueno, gaztetan aitzen itunak, Zutagar, Negu Gorriak izugarri gustatzen zetzien, Negu Gorriak oso zalea izan du nintzen. Olako taldek, eta gero ja, bueno, orduan ere bai nik oso estilo ezberdineko taldek aitzen ditun, ez nintzen estilo batekoa. Bai. Eta gero ja, momentu, bueno, 80. hamarkadako musika asko gaitu dut, asko. Eta gero jazz mundu aitzea sartu nion laun batek, edo laun bate oso jazzalea dena, horren bidez ezautu nituen talde batzuk, eta izugarri gustatu zetzien. Gaina, horitzet, lehen komentatizot, Donostiko jazzaldin izan du nintzen kursalen, behin ezautu ondoren jazza mundu hori. Etorri zen Pat Metheny musikaria, eta nik haitu non Pat Metheny diskoan baten, laun honek esan da, baina ez zien alako zei transmititu. Eta ikusten zetzien, beste galaxia bateko eta gehiegi bezala, ez? Bai, gehiegi, oso. Baina, sarreak zeuzken, eta baten bat libra zeuken, eta esan zen abarri nahi nun, eta zen nuen ez. Ez zela interesatzen, eta etorri, ikusi, eta joder, venga, ez 3 orduko kontzertu ondoren. 3 ordu. Bai, 3 ordu. Gelditu gabe. 3 ordu jazz. Gelditu gabe. 3 ordu ondoren, beste 2 gelditu izan nintzen. Bai. Eta, zen, ostras. Hori izan dut, ez? Pixkoat aldatu da, eta influentzia ez dakit influentziatu nagoen hainbeste talden batek edo musika estilo batek. Ze oso iriki ondu naiz denata eta orduan... Bueno, denatatik pixkoat. Bai, hori da, bai. Pixkoat hain irikie izan da, batetik hartu, bestetik hartu, pixkoat. Gero ere bai, normalen beti ez, askotan eten da norbait gustatzen zaiztena nola jotzen duen, edo nondik eramaten duen, ez? Komposizioa, ze askotan aigaitziken hortaz konposatu horritxuri baten gainen, marrazten dikezon notak, ez? Eta da, konposatu, zerotiken, guztiz sortzaile kontue. Eta euki oso bat ematola gustatu zaizona, bere konposatzeko modue, edo bere musika eramateko modue. Bueno, bajista bezala, badaude, atzerritarra dienak, ikaragarrezko bajista dienak, Richard bezala, edo garai bateko Jaco Pastorius, edo mitikoa die, baina izugarrizko bajun lineak dauzke itoitzek. Itoitzek? Bai. Pasada bat. Iruditzen zait izugarri baju hori, bajista hori, foiziz bai. Badauk ere bai jazzero puntua ez? Bai, karagarri dauke. Bai. 80. hamarkadako kutsu horrekin, eta gozatu itoitzen bajun lineakin. Osea, haitu bakarrik eta jaz. Hendik sorpresak hartzik ez, eh? Bai, ala da. Nola ibantzen honea, ez? Bai. Eta gero, azkenekoa izan du da Gorka Urbizun diskoa. Sorpresa bat izan du da, netzat. Sorpresa izugarri bat. Egia da, berri txarrak aitzen hori, ez nahiz izan du oso zale amorratu egitakoa berri txarrakena, bazauden abesti batzuk izugarrik egiten zaizkietenak, badaude, pasada bat egiten zaizkit, bai komposizio orokorra hartuta, bai bajue edo melodikoki edo harmonikoki ere bai.
esan dut ze momentutan gauden, Euskal Herria ze momentutan da, eta derrepente ez, mundu guzti kainero ikentzunen, jaio musikaileko ire bai izan zen, ze... Bai. Eta gero, esatizuten azkeneko, gorkan proiektu honetan eta disko honekin, kriston sorpresa hartut, disko izugarri gustatu zait, eta batez hasi soinutik, lehenbiziko abesti jarri nunen, diferentzi bat dago. Soinua haitu nuen, ostras, zer da hau? Zer badaude kutsu batzuk hartu nizkio, baino txien pixkoatola, joder. Ze izaera dauken honek. Baina alde guztitatik da, sonido aldetik izugarri dituzetzen. Ezberdine, hemen, haitu ez una guain arte. Bai, organiko hoi ez? Bai, ez un haitu eta gero bajun lineak. Bai, beste puntu batetik, beste enfoke batetik dago. Bai, oso diferente eta gozatzeko moduko abestik dira, bai. Irutzen zait superpoliti ere bai, gu lehitzen gaude, momentuetan elgarrezketa hoiten, eta aiga esaten kriston baju lineak ez, eta dena makimindu gaiton disko bat, dena lekun berrin, ez? Sortu, bai. Ez da exactamente lekun berrin sortu, baina lekun berritik nolabait atera den abesti bat, ez? Ostia, nola den musikan mundu haure bai, aldulaion hitzeiten Red Hot Chili Pepperseko fleataz bajo jotzen ez dakitzen, baina lekun berritik atera da txoratuta gauden disko bat, ez? Lekun berri dago hemendik 10 minutora. Bai, baina hori da, ez? Eta esan dizut, bajista atzerritarrak oso onak, eta hori kriston zea ematen dio, ez? Bai, Red Hoteko adibidez, Flea, mundu... Bai, Flea, ze ona den, eta hala da, oso ona da, eta... Baina mentxe daukegu. Itoitz bezala. Eta itoitz ez da oaingoa. Bai, oainik eta berritzailegoa, edo bere garaien oainik eta... 45 urte. Utzi zuela. Edo 40 urte utzi zuela. Orduan, hor da, hemen txe da. Atemporala intzuen, bai. Hemen txe da, eta ikusi ze abestik, eta ze... Ez dela jamarrik... Hoi da, eta onak badaude mundu guztitiken, baina esaten nahi gana, itobitz. Bai, eta dena itu behar da, Hangoa, hemengoa, bertakoa, urrutikoa, eta... Bai. Zer esango zinioke guain nola hasten nahi den gazte bat ez? Esan dozela leheno, jaten zinetela ensaio harta instrumenturik ez jotzea, ikustea eta anetea. Eta gero ja, bajukin hasi zinen, eta azkenen ulertu behar da ordu pile bat sartu dizkiozola, ez? Bai ensaio lokalai, bai instrumenturi, bai karreterari, seguraskire. Baitare. Zer esango niokeen? Ez da erresa, pasioa balin badauke hortarako, hasteko ikasi dezala. Hasteko hori. Ikasi dezala instrumentua jotzen? Bai, musika ikasi dezala. Bai. Nik hori falta botat. Baino aukera balin badauke behintzat, ze, igual ez dauke aukeraik, edo ikasi ezala musika, ikasi ezala gogoko duen instrumentu hori jotzen, edo bat, edo bi, edo hiru, edo berditxunak. Eta gero, gozatu, eta iristen balin bada, lehen komentatzen ginen urtarara, ez, hortxe joatea, zorioneko, bera. Baina gozatu dezala, eta gozatu dezala berak bakarrik bere instrumentuekin, eta gozatu dezala lehen esaten ginena, ez? Taldetxo bat, edo laun arte bat ere bai. Bai, apalondore bat. Eta hori dezala, gozatu. Nik alabai esateetea. Garazeri abestea izugarri gustatzen zait, jara ere bai, biei abestea izugarri. Eta nik uste daola akats bat ikendula gurasoak, gure seme-alabak musikan hasten dienen,
ez musikan bakarrik, beste kiroletan bai. Badirudi, musikekin behintzat badirudi, musikan hasi eta ez, iritsi behar duela denak, ez dakit, noraino. Eta ez dala behar. Osea, ikasten hasten dienen, gozatzen balin badue hori da lortu behar dena. Bai, dauke pisu asko bihotzak, ez? Eta, adibidez esaten zinuna jotzeko garaien, eskaini zure bihotza, eskaini zure gustoa eta zure ilusioa jo behar zen horrei, ez? Bai, eta hori ez da lortzen hasieran. Eta ikasten hasten zen, eta ez oso sentitzen hori. Ez da sentitzen, baina behin, ja, hasten zenen ezautzen instrumentue, eta oso importantea da instrumentu ezautza ere bai. Eta musikalki hasten zenen gauzek ja pixkoat barneratzen, eta diferentea da. Orduan ja hasten zaila gehixio sentitzen eta... Bai, zure puntu hori ematen. Bai, eta ondokoa, baita ere, eta ondokoakin konektatzen, eta bai esaten zenuna. Zure rolloa ematen, ez, abestiri. Eta ez da zerbait superimportantea, eman zure rolloa baizik eta euki garbi badaukazola zure rollo bat, ze inorrek ez doa zuk haitu ozonan ordenen, ez da ez doa harrapatu baju bat edo instrumentu ez zukartu ezen momentun, orduan bihotza eskaintzea nik bai ikustet zerbait. Bai. Importantea. Oso. Zurea, esan nahi dozun hori. Eta, esango zenuke, badaukazo erronkarik musikaldetiken epe motzera, epe luzera bide? Bueno, guain 2024ko jira ontsa hasiko da, Esne Beltzana. Aurten emango dio amaiera Esne Beltzari, bukatuko da Esne Beltza, eta azkeneko kontzertue 2025ko udaberren egin da. Hori izango da, Esne Beltzan azkeneko kontzertue, eta hor bukatuko da Esne Beltza. Ez daukete proiektu berririk biztan, ez nao deusta itxita, oso irikita nao, baino argi dauketena da, bueno, txoko hontan seituko tela. Jotzen, eta gozatzen ere bai. Etortzen balin bada proiektu bat, edo sortzen balin badu proiektu bat, oso ongi, gustora. Ni oso gustora hitzen naiz. Bai ensaiotan, bai zuzenekotan, orduan hoixe. Ez nao ez zai, eta ez nao ez bila, nao hortxe. Horre, eta badago urte bateko bainaz, esne bat helduen udaberri arte hor Esne Beltzak. Bai. Esne Beltzak asko emo da hor. Bai, aurten... Kanporare bazaztea, ezta? Bai, Japonera goaz. Uztaila bukaera, abuztu haseran, 10 bateun, gutxixo. Foierrok festival bat iten dagan, nahiko potentea, eta areagoa 3. aldiz Esne Beltza. Oire poliki izango da, ezta? Mundutik eramaten zaitonen bajuk. Bai, bida, suerte hori izan du nik bizitza musikal hontan. Jende asko ezautut eta leku asko ezautut jot. Asko, bai Euskal Herriko herri denak ez. Bai, izotzekin ja kasi dena? Baina, etzakitekin izugarrizko pilek. Eta gero, atzerriko herrike bai, ezautu ditu. Estatu Batutan, Ameriketan, Erta-Amerikan esan nahi nun. Japonen, Europako hainbat herrialde, eta ero Espainiar estatuko hainbat lekure bai. Australiara joate bestik ez zaizue faltan? Ez ni Australia... Kontinente guztik pasatu dituzue? Bai, gehienak. Bixi, faltan bat zaizue? Bai. Eta zer esango zenuke dela, ja bukatzen goaz, Musikak eman dizon gauz honetako bat, gauz hobenetako bat, aipatu ditu batzuk, baina... Badaude gauz bat, baina hainbeste gozatu izana musikaz. Hori, nik Xabi deitu zienen,
nik ez nuen, ez zitzen burutik pasare egingo. Hau, 2024en Japonea zoazela, bai, 30 urte, Xabiki. datorren urtean 30 urte, hasi ginela. Ez nuen, ez zitzen okurrituko, bueno, ez da, eta ba hori, hainbeste gozatu izana, hainbeste, hainbeste jende ezautu izana, hainbeste leku ezautu izana, eta gero, bueno, momentu baten, hortatik bizitzeko aukera eman zien, 5 urtez. Eta oso urte, oso kaineroak ezautu ziren, oso kaineroak, ze orduan, ez zakiteken 120 kontzertu egin zen urten, eta martxotik azarora. Eta izan duzen, batzutan 100, eta gorra zen, baina oso gustora indako lana, eta gero, bueno, pues, gelditzen zaiten hori ez, intioten harremanak, jendekin, harreman zoragarrik, eta horrekin gelditzen ez. Eta instrumentuak inde bai, ze hainbeste urte eta gero? Instrumentuak inde bai, baina instrumentuk hortxe zeituko da. Hortxe honen da, tarteka hartu, eta gaur egun hori dauke ona ez. Lehen hori bai, baina zain zote kasko hartu, ordenagailu hori entxufatu, eta benga. Bai, gutxikin ja badaukezo... Gozatu. Hoi dauke onak, eta adinek, kirolan bezala ez to eraginik ez. Hemen musikan fisikoki ez to eraginik, nire kasu mitzat bajokin. Frekuentzi batzuk gutxi baituko txozola tola, baina... Hori bai, hortan ja hasiga. Baina... Ba, oso ongi, bere zolaxe ez dakit nahiko zen duken zerbait esan, hola bukatzeko? Ez. Oso gustora indotela oain arteko ibilbide hau, eta espero dutela luzatzea. Bajo ezin zile dago zola segitzea urte askoak, guke ala espero du. Hori da. Eskerrik asko, Aitor. Zuri ezka. Behin eta berriz Bukaezin dirudik hauak ilunegia da argia zuzara eta zurekin sentitzen naiz ongi isiltasunean izakiten dugunean
azken aldiz, maitasuna marrazten. Gaur munduaren akabera izango baliz, bere gerra bere minak mudelkatiz, zure antzoan edo nahi nukezken aldiz, maitasuna marrazten, behin eta berriz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.